pila bat sari hartu ditut, Benadera Dance, Nijinsky, Dance Open. Nik ez dut pentsaten konparatu dezakezula bi dantzari. Zuk ezin dezu esan, hau beste hau baino hobeagoa da. Denak ezberdinak gara, eta nik gainera pentsatzen hori dela gauza garrantzitsuena. Zu zeu gelditzea eta zure buruarekin, eta zure gorputzarekin, zure bihotzarekin lan egitea eta beti bakarra izango zera. Ezin dezu beste batekin kompetentzia egitea edo zure burua konparatu. Bestela, dantzari bat bakarrikan ikusi nahiko luke jendea, danak ezberdinak gea eta bakoitza berea dauka. Orduan niretzako sariak nik izugarrizko posa handia eman didate beti eta lanak egiteko gogo oraindik gehiago, baina ez dut hartzen esan nahi horrekin, zu honena zerala eta orduan ze. Ez dut pentsatzen horretarako, gero dago edo jende grupo bat, edo juragoa, edo ez dakit nola ematen dira bakoitzak, eta horiek aukeratzen dute pertsona bat, behaiek pentsatzen dutena horrela dela, baina niretzako motivazioa eman didate beti, aurrera jarretzeko eta lan gehiago egiteko oraindik, baina ez dut pentsatzen konparatu dezakezula bida.